Atzaldeon, ni gaurko dantzan ikasiko hitzaldiari hasiera emateko. Eta dakizuen bezala, ni Maialen Arablazarrieta naiz, fisioterapeuta naiz, eta aurkeztu berri dudan, 2008an aurkeztu berri dudan tesiaren ekarpenak pixka bat konpartitzeko, ekarpen xumeak konpartitzeko pixkat erabiliko dugu, divulgatzeko erabiliko dugu hitzaldi hau. Eta titulu bezala jarri diogu dantzaren onurak zahartzaroan. Naiz eta, titula pixka bat luzeagoa da, baina joango gara sartzen gaian. Gaurko hitzaldian jarraituko dugun ordena, gai ordena honakoa izango da. Alde batetik aurrekariak, zer dakigu zahartzaroan eta osasunean ariketa fisikoaren inguruan, pixka bat literaturak dioen informazio guzti hori ahalik eta gehien aprobetxatu ahal izateko, gero gurera ekartzeko. Baita ere zein izango da pixka hitzaldi honen helburua, ezta? Ikerketa aipatuko dut, azalduko dut zer egin dugun gure ikerketan, eta bukatzeko ondorioekin bukatuko dugu. Jarraitu baino lehen nahiko nuke pixka bat galdetu, badakit hor beste aldean zaudetenok zaudetela, naiz eta zaituztedan ez ikusi, ez entzuten, baina gustatuko litzaiguke, bereziki niri gustatuko litzaidake zuen feedbacka jasotzia, izan ere pixka bat esan behar dudana ahalik eta hobetuen bideratzeko eta hobeto, ez? Esandakua pixka bat hobeto moldatzeko. Orduan, dakizue bai YouTubeen, bai dantzaneko web horrian zaudetenoi, eskatuko nizueke lehenengo zein dan zuen perfila. Imaginatzen dut gehienak zarete dantzariak, horratzean zaudetenok, baita ere dantzari irakasleak eta batzuk baita ere dantza ikasleak. Eta zuetako asko ere egongo zaretela irakasle bezala adineko edo helduen taldeetan. Gustatuko litzaidake jakitzia hori bada zuen perfila, baina baita ere osasun mundutik bazatozte, osasungileak bazarete, jakin nahi nuke pixka bat zein dan zuen perfila, horrela pixka bat gero hori bideratuko dugu hobeto. Beraz, nire kideek hemen dantzaneko kideek lagunduko didate pixkat zuen aportazioak ona heltzen, hasi que, joan botatzen, bale? Eta jasoala jakingo ditut. Eta, hasiera emango diogu, pixkat titulo motx hori ez, dantza osasuna eta zahartzaroa lotzen zituen titulo motx hori pixkat zabalduko dugu, izan ere nire tesiaren pixkat titulua ere gerturatzeko, ez? Da dantza tradizionala eta kasu honetan euskal dantza tradizionala eta ibiltzearen arteko desberdintasun funtzionalak aztertu ditugu ikerketa honetan eta adineko emakumeengan. Beraz, hasiko gara aurrekariekin, zer dakigu, zer komeni zaigun zahartzaroan, bai? Naiz eta irakasleak zareten, dantzariak zareten, badakigu denok iritsiko garala zahartze prozesu honetara, eta denoi interesatzen zaigula ere nolabait iritsiko geralako. Eta gaitasunarekin lotuta, gaitasun funtzionalarekin lotuta, pixka bat hori, erlazio hori azalduko dugu, eta bigarren puntua izango da ariketa fisikoa egiteko gomendioak. Ze gomendio dauden erakunde internazionalek ematen dituzten gomendioak zeintzuk diren osasuna eta gaitasun funtzionala mantentzeko zahartzaroan. Badakigu, gure populazioa gora eta gora doa, piramide bat zen, eta gutxinaka piramidaren zati potolo hori gorantz doa, eta piramide hori inbertitzen ari da. Hor ikusten dugun 40 urteko, adibidez nire generazioko jendea, bagoaz gorantza eta hemendik gutxira 55 urte izango ditugu, eta izango da momentu bat non amonak izango garen gehienak, amonak eta aitzitzak, aitzitzak eta amamak. Orduan, badakigu horrek erronka berria ekartzen duela osasun ikuspegitik, baina baita ere independentzia aldetik, ez? Menpekotasuna eta desgaitasuna dira areagotzen ari direnak populazio zahartze honekin. Eta hori ekiditzeko erronka berri bat da, orain arte gaixotasun
beste motatako gaixotasun akutuak ziren pixka lehentasuna, eta inbertsio honekin, piramidaren inbertsio honekin, gaixotasun kronikoak dira gailentzen ari direnak, orain parentesi bat egingo genuke gauden garaiontan, baina hori da gailentzen ari dena, eta behar dugu gaitasun funtzionala hori sustatu, eta ariketa fisikoa bada hori sustatzeko modu bat. Zer gertatzen da zahartzaroan? Lapa irristakorra deritzagun fenomeno bat gertatzen da, pasatzen gara pixka bat ondo pasatzetik, nolabait gure gaitasun funtzionalak baimentzen digu ondo pasatzea eta errendimendu funtzional bat izatea, poliki-poliki hori errendimendu hori jeisten doan enean funtzioa garatzeko gai gara, baina ez askoz bai gehiago, eta hortik pasatzen gara fase pixka bat delikatu batera menpekotasuna edo porrota iristen den arte. Baina hori badirudi pixkat nahiko ezkorra badan irudi hori, esan behar da jarduera fisiko erregularrak eraginkorrak direla gaitasun funtzionala sustatzeko, mantentzeko adineko pertsonengan. Eta gaitasun funtzionala hori hobetzen dela eta era berean horrek ere laguntzen digula jarduera fisiko gehiago egin ahal izateko. Beraz, hor daukagu giltza, Horren atzean, eta joango naiz noizean behin aurrekari hauetan pista batzuk ematen, pista bat da hori igo dezakegula, aldapa hori ahalik eta gutxien jaitsi dadin, lautada bihurtu nahiko dugula jarduera fisiko horrekin, baina nola bihurtuko dugu hori zahartzaroan dauden jendeak ez du nahi egin medikuak agindu dion zerbait, edo baina agian nahi duena da edozein modutan ondo pasatu. Edozein modutan plazerra sentiarazten duen jarduerak egin, ze horrek lotzen du, atxikitzen du edozein jardueratara. Beraz, hori da pixka bat lehenengo pista, ezta? Munduko Osasun Erakundeak esaten digun gomendio garrantzitsuena da, hori osasun funtzionala eta kognitiboa hobetzeko asmoz funtzio kardiorrespiratoria ere baita muskularra, hezur osasuna eta depresioa ere, 75 urtetik aurrerakoek hobetu dezaketela jarduera fisikoaren bitartez. Hemen jartzen dizuetan taula, apurtxo bat zaiatuko naiz ondo azaltzen, naiz eta hasiera baten pixkat liosoa dirudien, baina hor dauzkaguna da 3 aukera, lehenengo 3 aukerak azalduko ditugu. Daukazue alde batetik aukerak, beste alde batetik denbora eta intentsitatea, eta azkenik elementuak. Lehenengo aukeran jartzen du dauzkagula beharrezkoak astero 150 minutu egin beharra. Astero egin beharko genituzke osasuntsu mantentzeko 150 minutuko jarduera fisikoa. Horrek esan nahi du, pasatu behar ditugula astero 2 ordu terdi jarduera fisiko aerobiko edo ertaina egiten. Hori da gutxienekoa. Hori da osasuntsu mantentzeko ematen den kantitatea. Gero badago beste aukera bat izango litzakela denbora gutxi horekin, beraz, ordu eta laurden, gogorra, intentsitate gogorreko ariketa fisikoa egin ezkero, edo jarduera fisikoa egin ezkero. Hor, ikusten duzuen bezala, intentsitatea altuagoa denean, egin behar dugun denbora dedikazioa bajuagoa da. Eta 3. aukera izango zen, kombinazio bat, bi aurreko aukeren kombinazio bat. Eta hor, denboran ikusten duguna da erdibideko zerbait. Beraz, intentsitateak inporta du eta denborak ere inportatu. Badago gero, gaitasun horiek edo gure osasuna gehiago sustatzeko modua ere badaukagu denbora horiek igotzen baditugu. 300 aerobiko edo 150 intentsua egiten badugu, noski onura handiagoak lortuko ditugu. Helburua zein da? Helburua da sedentarismoa gutxitzea. Hori da helburu garrantzitsuena. Gero, elementuei dagokionez, ze elementu sartuko ditugu aktibitate edo jarduera aerobiko gogorra egiteko. Alde batetik entrenatu dezakeguna da oreka, baita ere aerobikoa, indarra edo multikomponentea, esan nahi du, pixkat kombinatzen dituen jarduera. Beraz, horrek izango lirateke zenbat eta nola, egin beharko genuken osasuna mantentzeko. Joan zuen kalkulak egiten eta ikusi
iristen zareten edo ez, bai? Eta ez bazara iristen badakazu hor informazioa nola gehitu, bale? Beraz, helburua da sedentarismoa ekidin, baina beste kontu oso importante bada ikuspegi baikorra. Ez zaretela iristen, ez du inporta. Pixkatxo bat gehiago, baina ez ikuspegi ezkorrarekin, bai? Hori ere esaten dugu dokumentu honek. Eta beste puntu oso importantea izango da segurtasuna, bai? Gaixotasunak edo baita egoera fisiko bajua badaukazu, horrek esan nahi du moldatu behar duzula zure jarduera, bale? Muga horiek nolabait errespetatu eta bilatu nola sustatu dezakezu zure gaitasun funtzionala edo osasuna jarduera fisikoarekin, ariketa fisikoarekin. Beraz, badaukagu kantitatea eta kalitateari buruzko informazio nahiko zehatza. Beste alde batetik, ez bakarrik osasuna, baita ere erorketak badira osasunarekin eta zartzorekin lotutako oso gai potolo bat. Erorketak gertatzen diranean pentsatzen dugu zoriz, kasualitatez gertatzen dirala, baina horren atzean badakigu gaitasun funtzionalak badaukala zer esan. Beraz, erorketak prebenitzeko ere, ariketa fisikoak edo jarduera fisikoak badauka onurarik. Eta ariketa fisikoak interbentzio bakarra izan da ere, erorketak prebenitu ditzake eta taldeko jarduerak eraginkorrak direla, esaten dute, beste pista bat. Orduan, zer esaten du beste dokumento, beste artikulo, literatura interesgarri eta oso hauek? Esaten dutena da, 180 minutu, korratu zaitezte, 150 esaten gendun orain arte, 180 minutu, beraz, 3 ordu, 3 ordu egin behar ditugula, intentsitate altuz oreka landuz. Eta epea azpimarratzen du, izan behar dela, epe luzeko edo eperik gabeko jarduera edo ariketa fisiko bat. Beraz, pixka bat ikusten dugu nola kantitatea igo den eta elementuetan oreka sartzen den, eta baita ere intentsitatean nabarmentzen dela ere oreka hori modu altuan, intensoan landu behar dela. Beraz, hemen ere badaukagu kantitatea kalitateari buruzko informazioa pixka bat gure jarduerak moldatzeko edo bultzatzeko. Baina nola lantzen da oreka? Nola lantzen da oreka eta modu intensoan, intentsitate altuko modalitatean. Hemen dauzkagu beste pista batzuk. Oreka intentsitate altuan eta zutik entrenatu behar da, hasteko, zutik. Oinarria txikitu zer esan nahi du, tente jartzen bazarete, animatzen zaituzte, tente jarri zaitezkete, eta zuen oinak banantzen badituzue, zuen oinarria nolabait handitzen ari zarete. Egonkortasuna errezagoa da mantentzeko, zuen oinarria, euskarria handitu duzuelako. Zeingo dugu sustatzeko oreka modu intentsuan, oinarria txikitu. Nola txikitu dezakegu hankak, oinak elkartuz, eta ez bakarrik hori, oinak bat aurrian eta bestiatzean jartzen baditugu, marra baten jartzen baditugu orduan eta oinarri txikiagoa daukagu, paralelo jarrita baino, eta noski, oin bat altxatzen badugu, orduan eta oinarri txikiagoa daukagu. Beraz, entrenatzeko gure oreka entrenatzeko badakigu, oin baten gainean egin dezakegun progresioa zein izan daiteken. Gorputz masaren desplazamenduak ere gomendatzen dira, eta posizioak kontrolatuz, desplazatu aurrera atzera, alboetara, biraketak, alde batetik bestera. Eta besoen euskarririk gabe posible bada, sokadantza baten, manuaia pistak sartzen, sokadantza baten beso euskarri bat izan daiteke, baina joan gaitezke eskuak kentzen, progresio horre. Ibilketa entrenatzea, ez ibiltzea, baizik eta ibiltzeko modua entrenatzea. Eta azkena, urratsak entrenatzea, urratsen entrenamendua egitea. Eskumara, eskerrera, eskumara. Ezkerrera, eskumara, ezkerrera. Horrelako urratsen entrenamentuak ere onurak ditu erorketak prebenitzeko orduan. Beste gauza txiki bat esaten dena dokumentu honetan da
lehentasuna dela oreka entrenatzea eta ez ibiltzea. Beraz, zuen jardura ibiltzea bada, normalian beste gauza bat egiteko denbora zailagoa da topatzea. Orduan, proposatzen duena dokumentu honek da alderantziz. Oreka entrenatu eta denbora libre bat daukazu ibiltzera joan, baina alderantziz, bai? Jerarkia horrekin. Orduan, ikusten ari gara alde batetik zein dan evidentziarik onena, eskuragarri daukagun evidentziarik onena, eta esan dut ere bai, pixka bat, bota dut lehen ere bai, pazienteak kasu honetan, adinekoaren lehentasun eta motivazioak kontutan hartzea eraginkorra izango dela. Eta hor hartu behar ditugu ja erabakiak gure esperientzia klinikoarekin kontutan izan da. Hori osasungile bezala, bai? Pixkat ikus dezazuen nola hartu beharko genituzken erabakiak, bai? Eta gogoratu nola berriz ere, pista hori izan dutena, persona gizabanakoaren edo adinekoaren edo dozeinen, edo niri ere, plazerra ematen badit zerbaitek, askoz berrezagoa egingo dut, pereza ematen badit, edo kostatzen bazait, edo ez bazait gustatzen, edo ez baina izondo sentitzen, edo herri eta egiten badiate, bai? Beraz, laburpen bezala aurrekariekin bukatzeko, esango dugu alde batetik, emakume adinekoek gaitasun galerak eta morbiditateko arriskoa handiagoa daukatela, ahaztu zait aipatzea emakume euskaldunak mundu mailan zaharrenetako horikoak direla, esan nahi dut 86 urtera iristen direla beste inon ez bezala, eta horrekin lotuta 5 urte, gizonak baino 5 urte gehiago, beraz, gizonak 81 bat bada bizi esperantza gizonena, emakumena 86 da, eta gainera, heltzen diren urte horiek desgaitasun eta komorbilitate handiagoarekin izten dira. Bestalde, ariketa fisikoa gomendatzen den arren hainbat oztopo daude, eraginkortasuna lortzeko, adibidez, atxikidura edo jarduera motarekin lotuta daudenak. Ez dira lortzen kantitate eta kalitate maila horiek gehienetan, eta horregatik ez ditugu lortzen guk espero genituzken onurak. Gero emakumeek bereziki ariketa fisiko gutxiago egiten dute, nahiz esan dugun, behar baduten horbaitek bereziki emakumeek behar dutela, eta gutxiago egiten dute, eta egiten dutena intentsitate baxuagoan egiten dute. Beraz, esan dugunakin lotuta, intentsitatea zein importantia izan leiken gure onura horiek lortzeko. Eta, hemen sartzen da pixka bat gure helburua dantzarekin lotuta. Aurrekari hauek kontutan izan da, eta pixka bat dantza kontutan izan da, esango dugu dantza inguru aberasgarri bat dela, bai fizikoki, bai kognitiboki. Eta badirudila Euskal Herrian adinekoek gustoko dutela dantza itxia, gustatzen zaiela dantza itxia, baina orain arte ez dugula jakin ze onura izan ditzaken zahartzaroan eta osasunean. Eta, hor sartzen gara pixka bat, nire pixkat hitzaldi honetan bilatzen dudan helburua aipatzea, ez? Eta da, jakin nahi nuke zuen perfila zein den, joango zarete idazten, suposatzen dut, gero pasatuko diate zuen infoa, eta laiko nukena da pixkat lotu bi komunitate hauek. Izan ere, dantza tradizionala Euskal Herrian, 60 urtetik gorakoek, ohitura horietan parte hartzen dute, Euskal Herri osoan, eta gaur egun ikastaro eta romerietako joera handia da bereziki emakumeetan. Beraz, lotu ditugu, pixkat aurrekarietan irten zaizkigun, puntu batzuk nahiko interesgarriak denak lotzeko. Adibidez, Irisarrin, dantza irudi hauek ipintzen ditut ikusteko, nola Euskal Herri osoan erabiltzen den parte hartzen duten emakumeek bereziki jarduera hauetan, alde batetik jarduera ikastaroko jarduerak, baina baita ere erromerietan. Eta Euskal Herri osoan ikusten dira pixka bat parte hartzen nahiko handi hauek. Galdera batzuk uste dut zerbait... Galdera baina komentarioak 70 piko urtedun dantzazaleak jarraitzen ari direla. Bale. Hau eta bereziki idatzi dute
Bale. Bueno, posten nahi zuek ere hemen zaudetela, esaten didate hori 60 urtetiko dantzariak ere hemen zaudetela, eta, bueno, hau ere zuentzatua bereziki noski. Orduan, zein izango da pixkat helburua, ez? Egia esan, tamalez, ariketa fisikoa ez da guztiz integratu lehen mailako medikuntzan eta medikuntza geriatrikoan ohiko jardueran, eta oraindik osasun profesional gehienen oinarrizko prestakuntzatik kanpo dagoen ezagutza da. Eta era berean, badauzkagu hemen dantza eta osasunen komunitatea pixka bat gerturatzeko aukera, abantaila handiak hauek elkartu ezkero. Orduan, bueno, pixka bat hori da nire helburua, ez? Nolabait osasungileak dantza munduan murgilduta daudenak eta alderantziz, horiek pixka bat elkar harremanetan jartzea, uste dudolako bide bat egin dezakegula dantzaren sustapenak onurak emango dizkigulako osasunean zartzaroan. Orduan, oraintzia sartuko naiz nire ikerketa pixka bat azaltzen, alde batetik metodologiakin sartuko gara, gero emaitzak eta ondorioekin, baina metodologia aldetik pixkat zehazten joateko dantza tradizionala eta ibiltzearen arteko desberdintasun funtzionalak aztertu genituen. Ibiltzea, zergatik ibiltzea, ez? Ibiltzea delako oso irisgarritasun handia daukan jarduera, edonorrek dauka ibiltzeko aukera, du ezer berezirik behar, baitasun funtzionalak baimentzen badio behintzat, gero autokontrola da ezaugarritako bat, zuk erabakitzen duzu intentsitatea handiagoa, txikiagoa, aldapetara joan, lautadara joan, zenbat denbora, lagunen batekin ibiltzera joan, bakarrik, baina oso heterogeneoa da zentzu horretan, jakitzea benetan hori eraginkorra den ero ez. Bestalde batetik aerobikoa lantzen du, baina lehen esan dugu aerobikoa edo oreka edo indarra, kasu honetan aerobikoa lantzen da oinez. Eta motivazioa eta txikidurari buruz esan dezakeguna da, badaudela ezaugarri batzuk lagunduko luketenak jarduera hori hobetzen edo atxikidura hobetzen, eta da ikuskatzea, norbait izatea pixkat kontrolatzen egiten duzuna, baita irakasle aditu bat, estimulu positiboak izatea, edo txakurrak eta bilobak izatea pasiatzera joateko. Eta aldiz, dantzatzea, inguru aberasgarria da, multimodala da, gauza asko sustatzen ditu, arreta ikastea, emozioa, memoria, koordinazio ritmikoa, oreka, badauzka ezaugarri pila bat, baita ere ahalmen espazio bizuala, estimulazio auditiboa, imaginazioa, improvisazioa, esan dezakegu gauza elementu pila bat daudela hor dantzan, eta onura bezala bai fisikoak eta bai neuropsikologikoak ikusi direla adinekoetan ikerketa desberdinetan. Azkenengo hamarkadan bereziki agertu diren ikerketa desberdinetan. Esan behar da, dantza molde heterogeneo handia dagoela, ibiltzea nahiko errezagoa dela jakitea zer den, baina dantzak modu askotakoak daudela eta zailagoa dela pixkat hori protokolizatzen, baina ikusi da hori badagoela onura horiek, ez? Eta azkenik euskal dantzan adinekoetan gogoko jarduera bat dela esan dugun bezala, baina ez dakigu. Ze eragin izan dezaken orekan edo funtzio kognitiboan edo aerobikoan adibidez. Beraz, deskribatuko dugu pixka bat zer ikertu dugu. Joan gara Bilbao musikara, eta Bilbao musikaren Patxi Labordaren ikasleekin ikasleak deitu ditugu ikerketan parte hartzeko, bide batez aprobetxatzen dut Bilbao musikari eta Patxiri eskerrak emateko, haien lan ederragatik eta asko errestu digutelako. Eta zer topatu dugu? Topatu dugu programa bat, 4-6 urte bitarteko programa bat, beraz, pentsatu ze luzera handia daukan, eta lehen aipatu dugun epearekiko gauza interesante bat. Dosiari dagokionez, gutxi gora bera 150 minutu asteko egiten dituztela, izan ere 80 minutuko saio bat daukate astero, baina
sustatzen da eta parte hartzen dute erromerietan ia astero. Orduan, hor ikusten ditugu pixkat bataz beste, 150 minutu gutxi gora bera egiten dituztela astero. Beraz, intentsitateari dagokionez, moderatua dela, dantza orokorrean moderatua dela esan dezakegun arren badaude hor ziurrenik momentu batzuk moderatutik gogorrera pasalitekeela, baina, printzipioz moderatu bezala, eta oreka eta urratsen entrenamentua ematen dela. Beraz, bi saio horiek, klasean edo eskolan egiten diren ordu horiek eta gero erromerietan ematen dena. Irakaslea eta metodologiari dagokionez, irakaslearen profila, aipatu dugun bezala, ezautzen duzuenok, Patxi Laborda euskal dantza tradizionalaen aditua da, eta musikan prestakuntza handia duena. Bestalde batetik jarraitzen duen metodologiak 3 ardatzetan zatitu dugu. Alde batetik musikak ezartzen duen zailtasunak eskatzen ditu, bestalde batetik urratsak eta mugimenduak, hori izango ditzan pixkat metodologiak ikasteko daukan edukia, eta azkenik espazioaren erabilera. 3 horiek lantzen dira metodologia honetan. Hau pixkat badakit txikia dela, handian jartzerik badakazu hobeto, eta ez daukat asmorik hau dena ulertzea, baizik eta adibide bat hartzea, 8koaren adibide hartuko dugu, eta hor ikusten den bezala, alde batetik agertzen da 8koak, lehenengo, programa honetan, 4-6 urteko programa honetan, 15 dantza desberdin ikasten direla. Eta dantza bakoitzak daukala patroi erritmiko bat, sailkatu ditut, gero definitu ditut patroi erritmiko bakoitza, erritmo edo tempo batekin, kasu honetan 70-80 beltza, eta baita ere, esplikatu dut pixkat zein den koreografia hori. Espazioen erabilerari dagokionez, antolaketa lineala dauka, borobil irekia da, eta ez dauka kontakturik dantza honek. Bestalde, eredu erritmiko hauek, B2 eta B4 diran hauek, erabiltzen dituzte hitz desberdinak pixka bat identifikatzeko ikasleek errezago. Adibidez, B2 litzake beltzak izango liraketen irudiak, ezta? Txan-pan izango zala, eurok txan-pan deitzen diotena, eta bestalde batetik daukagu B4 hau patxaran izango litzakena, ordan patxaran, bat da izango litzake pasodoblean oinarria eta bestia polkaren oinarria. Hor, olako deskribapenak sartzen ditugu, ikusteko nola progresio horrek badaukan oso zehatz, oso garbi azalduta. Dantzako ikasteko metodologian bideoetan, hon jarriko dugu bideo bat, pixkat ikusteko nola deskribatzen dugun metodologia hori unitate txikietatik hasi eta progresio horretan. Nahi dozuenean. Hasieran, pixkat deskribatzen da 8koa, berriz jarraituko dugu adibide berdinakin. 8koaren neurriak zeintzuk diran, 2koak dira, ez dira 3koak, 2koak dira, eta hasieran tokian egiten diran paus urratsak dira. Izan dakoa, patxaran, txan, kasu honetan, biak nazten dira. Bigarrena izango zen, tokian biraketekin, ikusten duzu unitate txiki bakoitza doala ikasten banan-banan. Lehenengo A atala eta gero B atala, 8koak dauzkan bi atalak ikasteko. Eta ondoren, desplazamenduekin eta biraketekin. Eta ikusten da, mantentzen duela ritmo hori, baina joan gara unitate pedagogiko nolabait bakoitza, eduki berri bakoitza, txikitu dugula, ahalik eta gehien, eta horrek baimentzen du nolabait progresio bat egitera bukaeraraino. Hurrengo irudia ez da
deskribapena pedagogiarena, baizik eta gero erromerietan ikusten den giroa eta ikusten den jarduera mota, ez? Sartuko dugu bideo hau bai, posible bada. Eta hemen ikusten dena da, ez bakarrik ari diala praktikatzen guzti hauek, baita ere ikusten da nola pasatzen ari diran, bai? Ze hartu eman dagon partaiden artean, ze soziala dan, ez? Badagola hori kohesio bat lantzen dela, soziala, bai? Eta esan ditugun unitate txiki horiek praktikatzen direla, ja beste osotasun baten, bai? Espazioaren erabilera, erritmoa eta baita ere urratsak ja hor kontekstu oso divertigarri, ez, plazerrakin lotutako baten, bai? Eta ikusten den bezala gainera oso heterogeneoa dela, bai? Erromerietan egoten den giroa nahiko inklusiboa dela, ez? Mota desberdinetako jendea gonbidatzen duela parte hartzera. Bai? Beraz, jarraituko dugu aurkezpenarekin, nik uste dut ikusten dela, ez? Hori Eibarko erromeria bat da. Eta jarraituko dugu programa deskribatzen. Hirugarren atala deskribatzeko izango da parte hartzaileen ezaugarriak zeintzu diran ikastaro hauetan, bai? Sexuari dagokionez, gehienak emakumeak. Adinari dagokionez, ia erdia dira adinekoak. Itxarote zerrendari dagokionez, ikusten duzue, itxarote zerrenda handia daukala urtero Bilbao Musikako Patxi Labordaren klaseak beti demanda handia daukala nolabait. Eta jarraipenari dagokionez, gutxi batzuk hor gris ilunean ikusten dena da uzten dutenak, bai? Esan nahi du, gehienek, 90% jarraitzen duela urtez urte 6 urteko programa hori bukatu arte, bai? Zer esan dezakegu honekin lotuta? Jarduera hau sozialki, demografikoki eta psikologikoki inklusiboa dela, bai? Oso anitza dela, heterogeneoa dela, eta nolabait hor zaudetenok, esan dizuen dantzari gazteenak, ez? Ez dozue nahi zarren jardueretara joan, ez? Nahi dozue joan, jardueretara, eta jarduera horietan ondo sentitzea, ez? Hau ematen da. Goazen ja emaitzekin eta eztabaidekin, bai? Ikerketa honetan ze emaitza eta ze eztabaida topatu ditugu. Esango dugu, pixkat, lehenengo emaitza garrantzitsuena da bi taldeek, test gehienetan emaitza oso onak atera zituztela literaturarekin konparatuta, bai? Beraz, benetan oso maila gaitasun funtzional, maila fisiko, kognitibo altuko emakumeak zirela, bai? Hemen berriz, parentesitxo bat, esateko, zartzaroa ez dela zerbait oso konkretua, baizik eta oso heterogeneoa, bai? Badagola adineko jendea gaitasun funtzional oso maila altuarekin eta oso maila txikiarekin, bai? Eta kasu hontan, emakume hauek oso aktiboak izateaz gain, oso funtzio ona zeukatela. Baina hala ere, bai? Eta horrek ere badauka plus bat, hala ere desberdintasun esanguratxo batzuk ikusi ziren. Izan ere, dantzari taldeak funtzio kognitibo motoreekin lotutako testetan emaitza hobeak atera zituzten ibiltzen ari zirenak baino. Ze test, funtzio sensorio motore eta funtzio neuropsikologikoetan bereziki. Egindako ikerketa honetan aztertu genuen mugikotasun funtzionala, bai, erreakzio denbora eta orekarekin lotutako test bat, hor ikusi zen bereziki nabarmenena izan zen desberdintasun esanguratsuena bi taldeen artean, baina baita ere, erortzeko arriskuarekin lotutako eta baita eginkizun motorea eta aldatzeko gaitasuna daukan testekin lotutako emaitzak hobeak zirela dantzarienak, ibiltarienak baino. Bai? Gelditu ziren zintzilik mugikortasuna eta indar funtzionali lotuta, ze ia ere hobeagoak izan ziren dantzariak
ibiltzen ari zirenak baino. Beraz, esan dezakegu desberdintasun hauek, bai, izan ere beste gaitasun funtzionala baldintzatzen duten beste ezaugarriak berdinak ziren bi taldeak, bai? Begiratu genituen beste hainbat osasun maila, bai? Beste hainbat ezaugarri eta berdinak ziren bi taldeak, baina hemen desberdinak ziren, bai? Orduan lotzen dugu desberdintasun hau Euskal Dantzako programarekin, bai? Zahartzaroko gaitasun funtzionalen narrodarian balorazioan guk aztertzen dugunean hau normalian aztertu izan da modu separatu baten, bai? Funtzio fisikoa eta funtzio kognitiboa nolabait bi arlo medikuntzako edo fisiologiako bi arlo banandu eta isolatu izan dira, bai? Baina badira ja urteak hori poliki-poliki ikusten ari dela, nolabait ahalmen hori batena eta bestearena interdependienteak direla, bai? Menpekotasun bat daukatela bata bestearekin, bai? Ikusten dana da funtzio sensorio-motorea eta funtzio neuropsikologikoak badaukatela eragina bata bestean, bai? Orduan, baloratu izan dugunean bata eta bestea, isolatuta ikertu den arren, orain ikusten ari garena da badaukatela nolabait erabilera, funtzio horiek badaukatela amankomunean nolabait urtegi konpartitu bat bezala, elkar banatzen dutela gaitasun bat, bai? Eta funtzio sensorio-motorea okerrago edo daukagunean, bai? Funtzio neuropsikologikoari ataza bat edo lan bat ematen diogunean, funtzio sensorio-motorioari jaisten dela, eta alderantziz, bai? Gu normalean, hau oso ezaguna den ikerketa bada, oinez goazenean adibidez telefonoz hitz egiten, bai? Gure abiadura moteltzen dugu, edo gure hitz egiteko gaitasuna, edo behintzat hitzak topatzeko, edo gure pentsamoldia moteltzen da. Bata edo bestea, hori denoi gertatzen zaigu, bai? Itxoin, kontzentratuta nago, hori pasatzen zaigu. Baina hori zahartzaroan oraindik eta handiagoa da. Nolabait hori, desberdintasun hori handitzen doa gure gaitasun funtzionala edo gure errendimendu funtzionalaren narriaduraren, gure errendimendu funtzionalari azten danean bajatzen, hori da lehenengo ikusten den gutxitzea. Galtzen dugunean gaitasun funtzional altu hori, non ikusten dira galera horiek? Hor, funtzio sensorio-motorea eta funtzio neuropsikologikoa elkartzen ditugunean. Beraz, ni igual isilik banago, eta oinez banago edo ez badiate zer eskatzen, ez da igarriko. Baina eskatzen badiazu matematikako eriketa bat egitea oinez nabilen bitartean, edo esateko Gipuzkoako herrien izenak, orduan nire abiadura agian jaitsiko da. Abiadura eta beste parametro batzuk. Orduan, hori da ikusten ari garana, gaitasun funtzionalaren narriaduran edo gutxitze horren oinarrian, hasieran, hau dagoela, partekatutako funtzio kognitibo-motorea. Orduan, esango dugu, ibiltzeak sustatzen duela nolabait funtzio gaitasun funtzional hau, eta pixka bat funtzio neuropsikologikoa eta pixka bat funtzio sensorio-motorea, baina dantzak badirudi funtzio biak nolabait gehiago sustatzen dituela. Zabalera, gehiago ikusten duzue dantzari ematen diogula hori, biak nolabait partekatzen dituen espazio hortan biak lantzen dituela. Beraz, esango dugu, dantza tradizionalaren mugimendu konplexuek, gure ikerketako maitzetan oinarrituta eta baita ere literaturan oinarrituta, mugimendu dantza tradizionalaren edo euskal dantzaren mugimendu konplexuek eta musika tempo, eta estimulu aldakortasunak, esan dugu aberasgarritasun hori, aipatu dugu, azaldu dugu, ibiltzeak baino onura handiagoak sortuko lituzkeela. Hori da pixkat gure
ikerketaren emaitza edo ondorio pixkat laburtua, ezta? Zergatik, alde batetik esan dugun dosia eta horrekin lotuta dauden ezaugarriekin, baina badaude pixkat ezaugarri zehatzagoak, aipatu nahiko nituzkenak, amankomunean daudenak gure programan, metodologia hontan, edo Patxik egiten duen, Patxi Labordak egiten duen, Bilbao Musikan egiten duen metodologiaren ezaugarrietan, amankomunak daude literaturan aipatzen diren ezaugarriekin, bai gaitasun funtzionala, bai erorketak prebenitzeko jarduerekin. Lehenengoa da, urratsen entrenamendua egiten dela. Urratsen entrenamendua egiten da, kasu honetan ikusi dugun 8koan, patxaran txampan, patxara, oso interesantia da, lehenengo eskumakin hasten dela, eta gero ezkerrakin. Hori importantia da, eta urratxe horiek entrenatzen direla progresio baten, ez bakarrik zailtasuna, baizik eta tempoa, espazioan erabilera eta abar. Bestalde batetik perturbazioak. Perturbazioak dira, nik kanpotik edo barrutik jasotzen ditudan estimulo desanitzak. Demagun, ari naizela baltxian, bikote batekin, eta bikote horiek ematen didan orekaren estimuluarekiko nik erantzun behar dudala, ez erortzeko, berakin batera joateko, eta abar. Mantendu behar dugun koordinazio horrek, biok elkarrekin dantza eginda, adibidez perturbazioak emango dira. Bestalde batetik, atxikitze eta irisgarritasunei dagokionez ere, ikusten dugu, oso emaitza onak topatu ditugula metodologia programa, dantza programa honetan. Irakaslearen perfilari dagokionez, irakaslearen perfila oso eskarmentu handikoa da, eta hori izan diteke ere, dosia, intentsitatea eta ariketa moltaz gain, programa honek izan ditzakeen gauza onak. Bestaldetik, musikan oinarritutako multiataza, musika jartzen da saioetan, edo musika jotzen da saioetan, batzuk erabiltzen dute zuzeneko aukera, eta nolabait musika horrekiko atxikitu behar zara, dantzan ari zaranean. Beraz, ari zara multiataza bat, multiataza esan nahi du multikarga bat, ari zara estimulo desberdinak jasotzen momentu berinean musikarekin. Ari naiz pentsatzen patxaran eta eraberian joan behar naiz musikarekin, espazioarekin eta abar. Progresio bat ematen da, azaldu dugun progresioak bat egiten daue beste irizpide honekin, erritmoa dago, eta orekaren entrenamendu ertaina eta intensoa ematen da. Urratxe askotan topatuko dugu oin baten gainean, gero eta denbora gehiago, adibidez balzekin pasatzen da, edo bikoteko dantza batzukin pasatzen da, oso geldoak direnean, badirudi errezagoa izan behar dela, baina horrek eskatzen du oin baten gainean denbora gehiago ematea. Beraz, oinarria gutxitzen dugu eta hor entrenatzen dugun oreka intensoa da. Beraz, hori izango zen, dosia, intentsitatea eta ariketa motarekin lotutako irizpide, amankomunak, literatura eta guk ikertu dugun programarekin lotuta denak. Baina goazen pixka bat argia jartzera, atxikitze eta irisgarritasunean. Iruditzen zait, hemen daukagula ere beste pista, beste giltz polit bat, eder bat, gure dantzak sustatzeko. Eta da, ariketa mota, dosia eta intentsitateaz aparte, zerk lotzen duen, lehen aipatu dudana, plazerra, ondo pasatzeak, zer indar daukan edozein jarduera proposatzeko orduan. Adibidez, parte hartzaileek batek erraztasuna badauka dantzarako edo daukan jarrera oso baikorra bada, hori garrantzitsua izango da. Beraz, kontutan ukiko dugu, horrek lagunduko duela persona hori lotzen, atxikitzen jarduera horretara. Beraz, joan pentsatzen, nolabait zuen jarrera, dantzari ikasle bezala bazarete edo irakasle bazarete, erraztasun hori laguntzea
horrek lagunduko duela ez uzten. Bestalde, irakaslearen perfila eta jarrera, bai? Irakaslearen perfila bada aditua eta berak daukan jarrera ere bada inklusiboa, positiboa eta pixkat laguntzekoa, horrek ere irizpide indartsua izango dira. Bestalde, ikasteko metodologia, bai? Metodologia ere aipatu dugu, progresiboan oinarritutakoa, baina ikusi dugu metodologiak izan dezakela ere indarra handia jendea lotzeko jarduerara. Feedback baikorra, bai? Irakasleak herrieta egiten badizu, seguramente ez dozukiko gori joateko, bai? Beraz, baikorra bada bere feedbacka, bai? Saiatzen bada esaten oso ondo hori, orain guazen saiatzera pixkat hau hobetzera onuntza, baina badago pixkat giro baikor bat horrek lagunduko du. Gero gozatzea, plazerra sentitzea, saioetan bultzatzea pixkat plazerra edo ondo pasatzeko giro hori ere kontagiatzea, ezta? Kostu baxua badauka, ekonomikoki gutxi kostatzen badu, jendeare errezago joango da, errezago lotuko da. Askotariko saioak badira pixka bat anitzak, bai? Ez baduzu ordu terdi gauza bakarra entrenatzen nolabait, ez? Gauza desberdinak egiten badituzu saioan barruan, horrek lagunduko duzuk, noa, ez? Ez dizu hainbeste pereza emango edo lagunduko du pixka eta txikidura horiek egoitzen. Baita ere tokiko nortasun kultural eta soziala, hemen ere badaukagu konpartitzen dugun zerbait, ez? Euskal dantzak trikitixe bat jartzen baduzu pertsona bati, edo ez dakitze balse, edo ez dakitze mazurka, edo ez dakitzer hori zortziko bat, jendeari oinak dantzan jartzen zeizkio alde batetik tokiko nortasun hori badagoelako, txikitan egindako jarduerak oroitzen ditugulako modu baikorrean eta sentitzen dugulako identitate hori gertukoa, eta horrek sentitzen gaitu gertuago. Eta baita ere progresiboa izatea eta adinari eta generoei dagokionez inklusiboa, aipatu dugun datuekin ere bat egiten du. Beraz, ariketa fisikoarekin atxikitze eta irisgarritasunekin lotuta, gauza guzti horiek, irizpide guzti hauek kontutan eukitzea, importantea izango da atxikitze hori lortzeko. Irisgarritasuna izango zen lehenengoa, ia jendea izena ematen duen, eta beste izango zen atxikitzea. Behin izena eman da, ia mantentzen den. Beraz, bi gauza horiek hobetzeko hemen pista batzuk. Eta guazen bukatzera, pixkat ondorioekin, esan nahi dut ondorioak, nik nire tesiko ondorioak nahiko pixkat hitz teknikoz jositza dauden arren, irutzen zaidala, hemen hemen ekarpena, nire ekarpen txikia izango zala pixkat kontutan eukitzea irizpide hauek. Alde batetik, dosia, intentsitatea eta ariketan motari dagokionez, eta beste alde batetik, atxikitze eta irisgarritasunari dagokionez. Irutzen zait, dantza komunitateak eta osasun gileek pixkat irizpide hauek kontutan hartuta, herri mailan, zubiak sortu daitezkela dantza sustatzeko adinekoetan. Eta hori izango zen dana, eskerrik asko alde batetik nire zuzendariei eta taldekidei, baita ere Bilbao musikari eta bereziki Patxi Labordari, bere ikasleen gertutasunari esker ina izan dugulako ikerketa hau, parte hartzailei, eta Oier Aralazari, baita ere Bilari, lagundu diatelako tesiaren zalantzak eta bideoak eta argazkiak bai lortzen, bai editatzen, eta baita ere dantzako komunitateari, dantzaria eta dantzazalea naizenetik horrek ere asko lagundu dialako eta baita ere lagunoi. Gustatuko litzateke pixka bat jakitzea ia feedbackik egondan, ez dakite parte hartzerik egondan, ez da egon, ez? Ez da egon. Zezozuak zareten, ez? Ez da eta animau. Bueno, ez pixka bat nire... Ohitura falta. Bai, nire helburua zen
esan duten bezala, bi komunitate hauen, zubi haue sortzia, badakat mugak, alde batetik nire ikerketa ez da oso sendoa, bai, erlazio kausala ezin dut esan dagoenik, beste alde batetik agian beste lagin batzutan ezin da aplikatu, eta ez dakigu be, dantzan ari dian horiek, agian txikitatik egiten zuten dantza edo lehendik eta horregatik daukaten hobeto euren gaitasun funtzionala. Eta ibiltzeari buruzko informazioa ere gutxi izan. Beste alde batetik iruditzen zaigu, ikerketa gutxi daudela, poblazio honetan, adinekoetan bai, baina beti desgaitasunari lotuta eta funtzio maila altuari lotuta ez, eta esan behar da, naiz eta zahartzera goazen, gehienak modu independientean biziko garela etxean, bai? Beraz, ahalik eta funtzio maila altu hori mantentzeko jarduerak eskuragarri baditugu, ahalik eta hobeto. Bestalde batetik, funtzionaltasuna modu global eta zehatz baten aztertzea ahalbidetu izan du ikerketa honek. Saiatu gara pixkat deskribatzen unitate ahalik eta txikienean unibertsala izan dadin, ekarpena, nolabait kopiatu ahal izateko beste dantza moldeta batzutan ere bai, eta baita ere, emakume eta gizonei ariketa fisikoak intzeko aukera bat sortzen dela, ez? Eta hemendik aurrera, ikerketa gehiago behar direla, aprobetxatu ditzakegula bai dantzan ematen diren ezaugarri hauek beste jarduera batzutan ere bai, zergatik ez? Baita ere, baliteke, esan dugun bezala, ibiltzea ez dela hain eraginkorra, eta aberatza dela azkenean dantzaren metodologia hau, eta badakit herri guztietan ez dela metodologia hau egingo, Patxik eta Bilbao Musikan egiten den metodologia hau beste toki batzutan nolabait beste modu batera, baina egiten da, baina agian adostasun bat edo pixkat irizpide edo programa, bateratu batera iritsiko bagina, nik uste oso ekarpen interesanti izango lezala, beste herri batzutan ere erabili ahal izateko metodologia hau eta lortzen diran helburuak zabaltzeko, ez? Zailtasun handiena ikusten dut normalean adineko ikastoretan uste dut denboraz gutxi egiten da, bai? Esan dugu 150 minutu behar direla gutxienez, 150-180 minutu izango zen, hori, ideala ez da. Horrek esan nahi du, bi saio egin beharko liraketela, ordu terdikoak bakoitza, eta hor daukagu pixka bat zailtasuna agian, bai? Erromeriekin ez badugu betetzen, beste zerbait bilatu beharko litzakela, edo dantzara doazenek nolabait beste ariketa bat, beste jarduera bat egin dantzatik kanpo. Baina intentsitateari buruz, nire ustez, helduen ikastaroak nahiko gertu ari dira, eta azkenik, iruditzen zaidan beste zailtasuna da, segurtasuna. Individualizazioa da nahiko irizpide importantia ariketa fisikoa gomendatzeko edo aholkatzeko edo eskatzeko adinekoei, baina komorbilitateak daude hor, gaixotasunak daude hor, baita ere daude ariketa fisiko edo kondizio fisiko bajuak egon daitezke. Orduan oso importantia da aukera egotia maila desberdinetarako dantza egiteko aukera. Esan nahi dut, adineko bat animatzen bada dantzara eta ez badauka gaitasunik saio hori jarraitzeko bi gauza gertatu daitezke. Bat, lesionatzea eta bestea uztea. Orduan, biak dira nahiko gauza ez ditugunak nahi, baina bereziki da txarra lesionatzea. Orduan, oso importantia da egotia maila desberdinak. Nik uste dut adineko edo helduen ikastaroetan mailak oso importantiak dirala, eta benetan, zerek ero askotan pasatzen da, inglesian pasatzen da, zerotik hasteko eta zeroan ezan enteratzen, benetan egotea, jendea seguru eta gustora sentitzeko dantza mailako ikastaroak. Beraz,
uste dut, hori izan daitekeela punto importante bat, pixka bat, hori, gaur hitz egin duguna martxan jartzeko, eta uste dut galderaren bat zerbait dagoela. Komentario bat egin dute, bereziki eskertuz, herrietarik ez egite hori, badirudi sensiblea dela gaieta batzuk eskertu dute, propioa aipatu izana. Bai, posten naiz. Posten naiz alde batetik herrieta espazio gustatzen da sentitu dutelako, beraz ondiogan badago herrieta, ez? Dantza ikastoretan, eta bestalde batetik posten naiz, uste dutelako hori berriz hitz egitean importantia dela. Benetan ikastaroetan edo zein kontekstutan gaudenean, ez du balio, paternalismo horrek, nire ustez oso importantia da, lehenengo, dantzan eta gainera artean edo gorputza espresioan gaude, bildurra badago akats egitera, orduan eta gaizkiago egingo dugu dantza, eta orduan eta gaizkiago pasatuko dugu, ez dauka zentzurik, ez dauka zentzurik dantzara joatia eta herrieta jasotzia. Hori kontzeptu bezala. Baina gainera ikusten ari gara, ez motivazio eta txikidurari dagokionez, eta irisgarritasunari dagokionez, ezke normala da. Jota mazara jardure batara, igual dakazu, kriston dantza maixua, da oso ezaguna, eta igual telebistan agertzen da, eta igual oso ona da, baina herrieta egiten badizu, ze zentzu dauka dantzara jutia herrieta entzutera. Orduan, nik uste dut irakasle batek herrieta egiten duenean, horratzean dagoena da, gaitasun falta bat ikusteko zure irakaskuntza metodologiak porrot egiten ari dela. Orduan, metodologia bajatu behar duzu maila, eta metodologia berriz unitate txikiagoetara eraman, ahalik eta inklusiboagoa bihurtzeko. Orduan, nik ulertzen dut, batzutan zaila dela, nik ikusi ditut nire parte hartzaileak, baita ere, nire ibilbidean badakit zer den alde batetik galduta sentitzea klase baten, eta beste alde batetik ikustea nahi diozula bati erakutsi erritmo bat, balsa bera, bat, biru, eta ikustea, bat, biru hori bihurtzen dela, bat, bi, hiru, bat, bi, eta ez duela jarraitzen erruen. Ni badakit horrek frustrazioa handia irakasle bezala eman dezakela, baina ez da ezer personala irakaslearekiko, eta ez dauka errurik dantzariak edo dantzan ikasten ari den horrek. Ze ziur nago berak duen guztia egiten ari dela. Orduan, nik uste dut oso importantia da, berriz diot lehen esan dutena, maila oso bajuak, mailakatzea dantza ikastaroak, eta benetan eskaintzia metodologia bat inoiz dantzatu ez duentzako batek ere ikasi aldizateko. Igual ez dugu lortuko guk nahi dugun maila bat, baina ez duain beste inporta. Inporta du bere jarduera fisikoa egiten ari dela, horrek antolatzen ari dela, ondo pasatzen duela eta ez duela uzten, eta sozializatzen ari dela, pozik irtetzen dela, badaude hor kriston abantaila pila bat dantza egin edo ez egin. Ordan nik uste dut pixka bat dantzariak edo dantza munduan oso sartuta daudenek, igual ikuspegi hori batzotan zaila dela, ulertzen dut, konpartitu dezaket, baina ez da gure gauza. Kontu honetan bereziki, banetako inklusibitatea, lehen aipatu duten inklusibitate hori, ez du bakarri balio jendia apuntatzeko, gero hori praktikatu behar da. Inklusibitate hori benetan izan behar da, hitz egiten dugunean, kontutan izan, klasean edo ikastaroan ditugun pertsona guztiak. Eta batzuk ulertuko dute gehiago erritmoa arbelean idatzita, beste batzuk ulertuko dute gehiago txaloekin, beste batzuk ulertuko dute imitazioarekin, eta ikasteko prozesuak oso aldakorrak izan daitezke parte hartzaileen artean. Baina, irakaslearen erronka izango da, ahalik eta diskurso paralelo gehiago egin, eurok ulertu ahal izateko, haien ikasteko moduan, eta nolabait progresio hori unitate txiki-txikietan egin, frustrazioa ariketa gehiagin ekiditeko, ez? Eta noski, berriz ere, hori, positiboki, ez, goraipatzen,
onurak, progresio hori, goraipatuko nuke. Irakasle bezala, ikusi duzuen bezala, animatzea, feedback baikorra ematea, importantia delako. Beste galdera bat uste dut? Bueno, hasi da bain bukaeran, gertatzen da beti. Bueno, posten nahi, zondik hemen gaude. Gustura entzun jarraitu dutela aipatzen dute, eta norbaitek ere bereziki oinez egitea, ibiltzea eta dantzaren arteko aldea, nabarmentzea, bereziki seinalatu dute, zezia garrantzia hori ikustaraztea, hori remarkatu dute hitzaldiak. Ziurrenik, biak egiten dituztelako, edo lehen bat gehiago bestea baino, eta ez ziren kontzientea. Bai, nire helburua ez da dantza gustatzen ez zaienei dantza egitea behartzea, ez? Baina jakin dezaten oinez badabiz eta dantza ez pasaia gustatzen, nolabait ibiltzearekin agian motx gelditzen dirala euren gaitasun funtzional hori, errendimendu hori sustatzeko. Eta igual beste modu bat topatu dezaketela. Era berian, dantza egiten badute, primeran, ze ari gara sustatzen pixka bat hori, esaten ari gonen hori. Eta gainera, ibiltzea badoaz, oso ondo, ze horrekin oso kombinazio ona topatuko dute, aerobikoa landuko dutelako, eta baita ere, esan dugun funtzio kognitibo motore hori sustatzea. Baina egin dugun ikerketa hau pixkat biak desberdintzeko da, esan duten bezala oso medikuek edo behintzat osasungileek edo gomendioetan beti ibiltzea dago, eta ez daukat ezer kontra, bai? Ez da gutxi horik ere, sedentarismotik beti pixkat gorago beti hobeto. Oinez bazoaz, lauean, agian zure funtzio kognitibo motor hori sustatu dezakezu beste modu baten, edo mendiak igual ematen dizu zerbait gehiago, edo egin dezakezu beste jarduera motaren bat, baina agian motx gelditzen zaizu, así que posten naiz. Eta beste kontu bat, ber. Orain galderak hasi dira. Osasun zentro batzuetan, dantzazeko zuzendariak Fernando bidaltzen digu, entzuna omen dauka errezetatzen dutela ariketa fisikoa. Baina badago aurrekariren bat, non herri batean osasun zentroa eta dantza taldea zerbait planteatzen ari ote diren taldera batera jarduteko edo horrako dantzarekin lotutako eta osasun etxeak edo sailak edo arduradunekin lanketa berezitik baute dagoen ezagutzen ote duzu. Nik ezagutzen ditut nazioartean beste eredu batzuk, amesten laguntzen dira, amesten dudana, justu badaukat kide lagun bat, berak ematen ditu bera dantzaria da, eta Irlandan bizi da, bera Ipar-Amerikakoa da, eta Irlandan bizi da, eta Irlandan ematen ditu dantza saioak, ikastaroak adinekoentzat, eta bera dago nolabait osasun sistemaren zat lanean. Beraz, adinekoek jasotzen dituzten klaseak dira osasun sistemaren hemengo osakidetzak barneratzen dituen prebentiboki sustatzen dituen jarduera bezala. Bueno, iruditzen zait, nik sinisten dut horretan, nik ulertzen dut traba asko daudela. Nik ez dut ezagutzen hemen inguruan elkarlan, baina horrek ez du ezer esan nahi, ez dut ezagutzen igual badaude eta ez dakit. Baina bai dakidana da mediku askok edo behintzat osasungileak hasi dirala, dantza agintzen, edo dantza gomendatzen, dantza aholkatzen, agian, poliki, ez? Gustauko jakuna baino poliki xao, baina, ez dakit, baikorra naiz, iruntza jata pizka bat, ari gara la poliki-poliki plazerra edo behintzat ondo pasatzean kontua pizka erdigunean ipintzen,
Eta, bueno, irutze zait, bideo honean gauzela. Bueno, hau ere, gaurko hitzaldiak ere balio dezala pixka bat zentzu horretan, ez? Pixka eta hausnarketak egiteko eta xaxatzeko pixka bat inguruak, ez? Osasun sistemako eta dantzako komunitatea gehiago elkartzeko. Nik ez dut ezagutzen orain arte egin denik lan konkreturik, baina gonbidatzen dut. Nire helburuetako bat zan hori, ez? Pixka jakitzia zeintzu zaudeten hor, osasun gileak eta dantza komunitateak prest daudetenak hor zubiak elkartzeko eta hasi, ez? Pixkat irizpide hauek kontutan hartu eta herri mailan hitz egin osasun sistemako jendearekin, hitz egin dantza komunitatearen jendearekin eta saiatu irizpide hauek kontutan izanda, bueno, pixka bat zuen jardueretan aldaketa txikiak egiten, ahalik eta eraginkorrenak izateko zuen jarduerak. Bai. Ez dakit besterik dagoen? Ez, momentuz ez dago, momentuz eta badirudi bukatu behar. Agortu da, oso ondo. Ez dago besterik. Bueno, eskerrik asko nik EHUn egin dut, Euskal Herriko Unibertsitatean egin dut ikerketa hau, esan bezala Bilbao Musikako kolaborazioarekin, baita ere dantzanek lagundu dit pixkate informazioa jasotzeko, eta bueno, egun Deustuko Unibertsitateko fisioterapiako graduan nago, eta bueno, horri ere eskerrak azkenean horiek danek laguntzen dutelako pixkate ekarpen txiki hau egiten. Eskerrik asko eta nahi duzuen arte.